Eta gero, mendik urteten da, kalefazioa. Esplikau bideo modu simplien, Gero, egun osua, hau normalien pizten da urrian eta maiatzar arte ez da egin diten. Hau ez da kalefazio emisionalan barru, eta jozen zazpiretan pizten dozula, gabien kentzen dozula, hau eta ordu, 5 hilabete martxan doia. Bera reguleten da beti temperaturia, eta beti dekatzu temperatura berdina izan. Ez da merezik entzia, zaizik temperatura hartzia kostetan da gehiago, temperatura, diseinatako temperatura hartzeko bila da 2 egun. Etxia. Zaitik berotu bidal lurdana, masa asko, eta dugu inertzia termiko asko. Orduan kostaitxorako, baina gero galtzia be kostaitxorako. Azte buru baten juten bazara, ez da merezik entzia, zeratik gero, biozu, martizener arte, temperatura hartzeko, eta konsumoa, eta garezti xaua da. Orduen, normalien ez die etxun egiten. Hore egiten dagoena da, egun osua dago martxan, hartzen da ura, glikola, antiko zelanki egin doia kanpuen, konprimiretzen da, elebaten da temperaturia, eta kalefazioa doia. Eta sonda bat ez kanpo baldien, elkargaldien, da bera reguletzen dut da temperaturia gai, ze temperaturan bidan du. Hori, eta gero zuk kalkuletan dozu, ordu baten, gabeko lauretan, ero goizeko 8etan, ero batek gure da benien, eko hemen balkula bat, 3 biakua, deitzen dagoena da, itxi, kalefazioa, hona jartzen da martzan, deabiatzen dago, hau da interkambiador de placas, radiador bat. Orduen bilatzen dago hona, da mendik bueltan dator, eta dago zirkuito sekundario bat, jen dagoena da, berotu gura, eta kumulau deposita horretan, 3 litro. Ordu pare baten ero, ordu terdixan, beroketan da 3 litro, 65 gradutara. Eta ja, geratzen da, eta berriro aldatzen da balbulak, eta jarretzen da kalefazioekin. Eta suposatzen da, dagotzula 3 litro egunien urberu. Bukaketan bada, manualmente hemen mobitzen dago, eta daukatzu hemen erloju bat, eta berriro jarri leketzu beroketako bigarra baldin bada. Ero gure basu diseinatu egunien birritxan berotzeko. Hori bakoitzen... Hau ikiztalau duk, Ibilias. Bukatu gari dago, Bukatu gari dago, falta hemen beste bomba bat, kaptatu egin dago, aizla hori da dana, eta... Herribidea hor bypass bat, reguletako retornua eta ida eta retornua, mazteko urak eta aparatotxoa herribidea. Baina hori da.